Sarreran aipatu moduan, borroka arteen gainean egingo dugu gaur berba, joan den astean boxeolari bat izan genuen, gaurkoan MMA borrokalari bat, arrasatearra da bera, 20 urte ditu, segituan aurkeztuko dutzuet, baina hementxe aurrerapen bat. Horra bada, esan dugu, 20 urte ditu, arrasatearra da, eta gaur egun, WOW etxeko borrokalaria. Yaman, Mahet, ondo esan dut abizena, Yaman, Nogales bigarren abizena. Ongi etorri? Ezkerrik asko Xabi hemen izateagatik. Ba, neuken gogugaz, zeu elkarrizketatzeko, goiena papelerako izan ginen zeurekin duela hilabete terdi inguru, baina egisa da hilabete hauetan hainbat borrokaldi izan dituzula, eta, bueno, ez dugu topaue momentu egokia astelen bat zeu hemen eukitzeko. Oin bai, hementxe zaitugu, baina nik galdetu horretik ezaidezu zeuk, zein da Yaman? Ba, bueno, Yaman 20 urteko gazte bat da, kirolaria, eta bere ametsak errealitate bilakatzen ari den mutil bat. Oin dela 3 urte izan itzen zurekin, ondion 20 urtekin gaztia zara, pentseizu 17, orduan kickboxinga itzen zauen, eta orduan garbi izan zuztezun, borroka arteetan aurrera egin nahiko neuke, ez? Pixkat, hor zoketzun begiz jota zeure etorkizuna, eta poliki-poliki pausuak enbuten zabitz, eta amets horreik egi bilakatzen dabitz. Hori da. Bai, oindala 3 urte izan zen, Euskal Herriko txapelketan. Eskoriatzen egin zen hori da. Eta bai, esan notzun moduan, azkenian zerbait nahi dozunean eta egunero entrenatzen dozunean edo borrokatzen dozunean, azkenian joaten eta joaten, realitate bilakatzen dira. Bueno, azairezu apur bat, esan dugu, ikusi ditugu irudi horreik, WOW 6 borrokaldikoak izan ziren, oindala hilabete terdi bat inguru antolatu zeubien jaialdi ikusgarri hori Madrilen, 2000 ikusentzule egon ziren bertan, Madrileko areto horretan WOW 6 borrokaldi hori jarraitzen, lehenago baina WOW 5 irabazi egin zenuen eta WOW Talent 2 baitxa. Eta urtebete oraindik ez dozu egin MMA borroka saioetan. Zelako 10 hilabete, Yaman. Bai, izan diez oso intentsuak, oso azkar gertatu da dena, baina ona da, ez? Azkenian hori erakusten dau egunero egiten duzun esfuertzua, bere errekonpentsa daukala. Azaldu iruzu apurtxu bat, batetik MMA, ze geure ikusentzuliak, danetariko ikusentzuliak ditugu, baina akaso euretako gehienak ez diez izango borroka artetan adituak, ez da? Zer da MMA? MMA da 10 siglaks, Mixed Martial Art, eta 10 artes martial mixtuak, eta esaterako 10 boxeo, kickboxing, muay thai, lucha olimpikoa, jiu-jitsu dala borroka lurrian, dena nahaztuta. Ezkenian, hola nazkar esan da, aldozu ukabilkadak bota, ostikak bota, ukonduakin jo, belaunakin, aldozu lurrera bota kontrarioa, lurrean aldozazu jo bebai, ukabilkadak. Eta asko erabiltzen duzue, obatzia bebai, ez? Pixkat itotzea. Obatu, edo estrangulatu, edo bestela luxatu artikulazio baten. Eta egisa da, ikusgarrixa dela azkenengo urteotan MMA zelan dabilen hasten. Estatu mailan zeuk esango doztezu, zeuek zabitze horretan lanean, baina nazioartean izugarria zidan kirol modalidade ba, ez dakit nik zein dauen, zer dan horren atzian dauena, ero zergatik hasi dan horren beste, lehen hau boxeua, 80-marreko hamarkadatan, boxeua izen zen, 2000ko hamarkadatan bebai, baina azkenengo urteotan MMA asko hasten dabil. Bai, egia esan da bai. Ni goratzen dut oindala 3 urte, 3 urte, esan nahi ezaguna. Eta ez zeuden hain jende asko praktikatzen eta ikusten ere.
Eta nire ustez, Conor McGregor da izan da kriston figura MMA-an, eta ni adibidez ezagutu nauen UFC edo MMA Conor McGregorengatik. Eta baina hori izan da el boom, ez? Baina gero hori jarraitu inbidau. Azkenian, etortzen da tipo bat eta rebienta hoitzen dau kirola, eta zautzen dau jende guztia. Baina ez badau jarraipenik hor geratzen da, ez? Baina gero daz, mutil gaztiak ni bezala, ni garai honetan nauzko 14 urte, eta ikuste oso tipu hori, eta esaten oso ikusi hau, ni bai gurotin hau, ez? Eta azten zare, entrenetan. Eta pixkanaka, 20 urteekin, zoiaz karrera bat itxen, eta jarraiten godauena. Eta nik uste dut hori izan dela el boom del MMA. MMA-ari buruz egin dugu berba, eta WoW. Way of Warrior. Zer da WoW? Ba, WoW da Madrilen hasi dan promotora bat, oindala 2019 bukaeran hasi izan, eta justo hasi izan, eta pandemia etorri izan 2020, baina egia zan da, nire ustez eta askoren ustez, momentuz Espainiako promotorarik handiena da, esfuertzu asko itxen dau gaztiongatik, promotora asko profesional burrukalarien inka asko itxen dau, eta amaterrak pixka bat baztertu itxen dau. Baina WoW ez, WoW amater borrokalariei asko... Piskat babestu, landu eta fokua jarri zuen ganbe bai, ez? Hori da. Guazen pixkat ezberdintzera ze, zu borrokalari amaterra zara, etzara profesionala, eta alatabe, WoWk bi modalidade horrik ditu, amaterrekin egiten ditu jaialdixak eta profesionalekin bebai. Noiz erabakitzen dau borrokalari batek pausua emutia, amater mailatik profesionaletara. Gainera, galdera hau egin utzun, ez jakinok garen ondako, esaten duzu, borrokaldi kopuru bat irabazi behar da, norbaitek egin behar dago apustua jamanengatik, ero borrokalariak berak hartzen dauen erabaki bada. Azkenian, zuk hartzen duzu erabakisa zure taldearekin, heltzen da momentua, zu ikusten duzu nivel asko daukou, dena irabazten ari gare, eta edade hona daukotzu, esperientzia hona, venga, urrengoa profesionalen. Eta hola nintzen da. MMA-an dena hartzen da taldian, ez? Azkenian, kirol individual bat da, zatik bakarrin zazkaiolan, borrokatzen beste baten kontra, baina hori dena englobatzen dauen guztia zure taldia da, ez? Eta zure taldia beti hau zurekin... Eta talde baten zenbat lagun zaretez, zeintzuk osatzen duzue talde hori? Nire taldian, MMA taldian, bost sei, baina gero nire talde osua, Durangon da, Durango Fight Factory, gare mordo bat. Osa, zatik esan dutzut moduan, da, MMA, kickboxing, jiu-jitsu, boxeo, orduan, modalitate bakoitzean talde bat daukot. Orduan, kickboxing taldean daukot beste talde bat, jiu-jitsu taldean beste talde bat, eta azkenean hori dena englobatzen dauena da zure taldea. Egunero zuri laguntzen ari den taldea. Ikusi dugu sare sozialetan, zeure Instagramen, bereziki WoW 6 zelako ekitaldi izen zen, borrokalariak baino rockstar emuten zabien, olako orkezpenian jente guztia, oiuka eta zueike olako eskenatoki baten gainean. Zer sentitzen da momentu horretan jende guzti hori zuri begira dauenean eta zure borroka hon baten zain dauenean? Ez dakit nolan esan hitzekin. Ez da izango erreza hitzekin hori espliketia. Da emozio asko, ez? Nik jartzen duten izena da konpetizioaren emozioa. Zati da beldurra, inseguritatea, seguritatea bebai, daukotzu goguak joateko, goguak bukatzeko. Sentimentu saltza bat izen bida, ez? Hori da, eta hori el sentimiento de la competición. Eta hori da, un reflejo, WoW egiten dauena amateur borrokalarien gatik. Zegatik, profesional borrokalariak asko zaintzen ditu.
eta amaterrak be bai. Eta hori da ona egiten dauena wow. Osatik, ez du inor indiferente usten. Denoi gure tratu ona eta gure lekua emuten gaitu. Eta bada arrobia zaintzeko modu bat, ez? Amaterrekin lanean egotea, ez bakarrik profesionalekin. Azkenian, profesional borrokalarixak ja da hemen, ez? Eta mendik gora fan leizke, edo bera, baina da hemen. Amaterrak gugaz hemen. Guk hemen egon bigare. Orduan ez bauzu hau zaintzen, ez dozu hau zaintzen. Eta hauze da, etorkizuna. Orduan, etorkizuna zaintzeko, momentuan zandu biozu. Eta MMA-ko borrokalari profesional bat hortara dedikatzen da? Bizileike gaur egun MMA-tik Espainia mailan? Espainian zoritxarrez ez. Baina azkenian asko hasi da, baina ez puntu horretara, ez? Eta bakarrik borroka itzen ez. Izan bizar, ero entrenatzaileak egongo diez, ero beste lan batzuk aukiko dituzte? Hori da. Baina ez, Espainian ezin dozu MMA-gatik bizi. Kanpora fanbizare, beste estrangeruan da zen promotora batzuk, agian bai, baina justo, sabes? Orduan, ondo bizitzeko, kirol honetan, ondo bizitzeko, UFC da lekua. Beste promotorak daz, eta ondo bizileik ez ube bai, baina da... Izarrak UFC-en daz. Bai, hori da ez. Zu zeu, zelako borrokalarixa zara? Ze horrek bai definituko dago asko pertsonia, ez da? Nik borrokalari kompletuan zela esaten, bai. Zatik, goian ondo egoten naz, ukabilkak eta austikak, kickboxing hasi nintzen, jiu-jitsu borruka lurrian bebai ondo itxendo, zatik nik azkenian ikusi, jarrikotzut adibide bat. Hasieran, MMA borrokalarixa zan igual karateka bat, edo kickboxing borrokalari bat. Orduan, borrokalari hori zan oso ona, adibidez kickboxing borrokalari bat. MMA-ra joaten zan, eta zan oso ona goian, borrokatzen, baina gero lurrian ez. Zeratik ez da egon hainbeste denbora hori praktiketan. Zer gertatzen da, nik oso gazte ikusi nagoen kirolau. Orduan, hasieratik ni janakien hauin biot. Nik MMA-ko borrokalaria izan binaz. Orduan, zer behar dut? Kickboxinga behar dut, borroka lurrian, behar dut lucha olimpikoa. Orduan, hasieratik hasi nintzen ja dena praktiketan. Horren ondorioz, gaur egun, esan leiket, leku askotan egoten nazela. Osa, leku... Arlo askotan konpontzen zarela ondo, ez da? Hori da. Goian, lurrian, lutxan, adibidez, jendia nire esaten duztie, zu zare striker bat. Striker da goian egoten den borrokalari bat. Baina nire gouko borroka guztiak... Lurrian irabazi dituzu. Bai, hori da. Finaliza goin ditut. Horregatik da, hauze da, un striker edo grappler. Orduan, grappler da lurrean egoten dana, eta gruesler da lurrera botatzen dutzuna. Dau grappling, gruesling eta striking. Eta striking da goian, gruesling erdixan, lurrera botatzea, eta grappling lurrean. Zenba gabitzen gaur ikasten, ikusen zuleok MMA ere gaur geurean protagonista, 20 urte daukedetzu, eta honezkero ezizen bat jarri dutzu, diamanterena. Diamante. Nundi dator diamanteren ezizen hori? Ezizen hori jende asko esan duztie, diferente. Esan duztie, ez haukaten euren artian errelazio bat bera ere. Baina bat esaten zuztien, daukagun diamanten bruto hemen, bestia, es nuestro diamante, no sé qué, no sé cuánto. Eta Wow Talent bian, joan nintzenian borrokatzera, fitxan jartzen zauen izena, abizena, eta gero ez izena. Oso ohikoa da, borrokalarien artean eukitzea... Daz borrokalarik daukana, besti bat igual ez dauko, baina berez bai. Eta horregatik jartzen zauen hor, eta ni esan hauen ze jarrikot. Eta el diamante pega, se ve bien,
venga, vamos a brillar. Gero ja, borrokalari veterano esarenien, diamanterena, bueno, ja ordurako kiko dau beste zentzuan, seguramente. Bueno, el diamante si se pule. Bai, hori da. Olakotan, galdetu behar nutzun zer sentitzen dagoen borrokalari batek, kasu honetan zuena ez da ringna, kaiola da, borroka kaiola, pasada bat izen behar da, horra sartu aurretik, borrokalari batek zer sentitzen dauen. Eta alakotan emuten dauez kanpotik, gehien sentitu behar dan sentimentua kaso amorrua dala, ero gorrotoa, ez? Eta zeuk garai baten esan zuztezun, segituan konturatu zinela, ez dala sentimentu bape egokia borroka baten aurretik alako bat eukitzea. Hori da. Azkenian, esan nontzun moduan, ezin zare igo kirola egitera amorruz, ez? A ber, igual zauz borroketan, eta tipua, bum, joitzen dutzu aurpegi guztixan, eta esatzen ontxe noiani, ez? Baina ez da amorrua, ez dauko zu ezer pertsonala bestiaren kontra. Da kirolari bat, zu bezala, dauko amets bat, eta zu bezala borrokatzen ari da amets hori errealitate bilakatzeko. Orduan ez da amorrua, da kompetitibidadea. Lehiakortasuna, bai. Hori da. Eta azkenian ezin dozu amorruz igo kaiolara, ringera edo tatamira, zeo zer igualdalekua. Famizare zure buruakin fresko, konzentrauta eta egin behar dozunarekin klaro. Zatik, momentuan etortzen danean amorrua, nula hoitzen zare. Eta bakarrik esate oso errebentauen bihotzu eta itxen dozu faio asko. Bai, amorruak enzo ezenean, hanka sartzen dozula leku guztietatik, ez akatxak etortzen dira. Bai, eskoak jaizten itxen diez, bai, horregatik. Ni askotan borrokatu indot beste batekin, eta bestia amorruz joan da nire kontra. Eta nik esan dut, bale, perfecto. Zatik ontsen hartu inbiotzut, eta momentu horretan pum, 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 eta listo. Bai, orduan eukitzen oso burua garbixen. Egon bizare, tranquil. Azkenian da mente sana, cuerpo sano. Egon bizare zure buruarekin kalmauta eta zuen gozare kalmauta. Eta momentua kontroletan. Askotan, hori telebistan ikusten danean alako borrokaldi bat, bai lotzen da violentziarekin, ez? Eta zeure esanetako bat bada, kaiolako borroka ez da violentzia, kaleko borroka bai da violentzia, ez? Hori da. Eta ni ez naz violentoa, ni atleta naiz. Hori da. Bai, azkenian, a ber, jendia ikusten dago telebistan, eta fuerte da. Ni dakit fuerte dala, ni askotan me bai ikusten dut, ni borrokalari xanaz, askotan ikusten dut borroka bat, eta esaten dut, buah. Bai, kaiola guztia lurra odole, zero. Esaten dut hori, buah. Esaten dut, buah, nina hortzen, eta lo paso mal, que gero esaz hori, para nada, ¿sabes? Zati izaz bero, eta ez dozu ezer sentitzen, baina fuerte da, eta violentua irudi leike, baina violentua da hori kalian itxema oso, ez? Imagina, ni borrokalari izanaz, borrokan dakit, eta parrandan nau, beste tipua ikutitzen duz, eta bum, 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 eta liola de Dios. Ba hori violentzia da, eta hori ez dauko horerik, eta ez da politxa. Baina, imaginau, zutani borroka inbigare, borrokalarixak gara, ados gaude, leku batian egin borroka inbigare. Segurtasuna dau. Hori da. Hori ez da borroka, hori ez da violentzia, hori kirola da. Azkenian, ze diferentzia dau hortan edo futbol partio batian. Esaten guen, venga, jolastu ingo bau. Ba, zu nire kontra, borroka ingo bau, venga, borroka ingo bau. Kirola da, ez da violentzia. Eta borroka hartetatik arago? MMA. MMA eta MMA. MMA eta MMA. Hori da. Bai, azkenian, zerbait, kirol bateri, no es like it. Cuando amas un deporte, eta esaz hortan fokua erabate uneko egun. Hori da, visión de túnel, esate hontzat ni, holan, ez dozu ikusten ezer gehiago. Eta gainera daukotzu ametsak edo objetiboak hortan gauzak itxeko, ezke da hori. Hori eta ez dago ezer gehiago. Ezkenian, egun eta gau hortan pentsetan. Baina hori da, bere
bere bidea, hori da. Segituan ingo dutzute galdera azkar batzuk, lehenago eta bukatzeko pixkat, datozen hilabetetarako borrokaldirik bai, uztaila abuztua, atxeden hartzeko, ero ze asmo dauketzu? Ba, ointxen, ez dauko borrokarik, baina entrenatzen jarraitzen da. Azkenian, borrokalaria zarenian eta hortan ari zarenian, ez daukotzu... Atxeden hartzeko tarterik, pixkat aktibo mantendu behar zara beti, ez? Igual, azkenengo aztia hartuko tolan de relax, baina berez ez, egon bizare egunero, JK entrenetan, erritmoa jeitsi edo igo itxen dozu, logiko, baina berez ez, jarraitzen dut entrenetan eta etorriko diez. Borrokaldizak udazkenean. Ados, elkarrezketaren lehenengo zati bukatu dugu, bigarrenari helduko dutzegu, labur-laburra izango da, eta hemen bospasei galdera azkar erantzutekuak. MMA-ko borrokalari bat? Conor McGregor eta Khabib Nurmagomedov. Aha. Noren kontra gustatuko litzaizuke borroka egitea? Ilia Topuria. Aha. Entrenamenturik ez dozun egun bat, zela aprobetxatzen dozu? Deskantzo hartzeko. Eta edo borrokak ikusteko, ikasteko, edo bestela buelta bat ematia. Azkenean naz atleta, baina pertsona normal bat naz. Orduan, normal, deskantza. MMA ez den kirol jarduera bat galdetu dutzut eta esan duztezu MMA, oporretara joateko leku bat? Hemen Espainian, Sevilla. Zatik daukot lagun bat, Enrique Guasabian, dauko gimnasio oso haundixa, eta asko daki, eta ara. Baina bestela, Espainia kanpo, Estados Unidos. Arrasateko txoko bat? Arrasateko txoko bat... Arrasate, igual jan. Arrasate nire risa, eta en cualquier sitio estoy cómodo. Eta bukatzeko, lauxos aurrezten dituzunean, zer erosiko duzu? Guante boxeo berritxak. Ara, oso ondo. Jaman, mila esker gaur geurera etortzearren, sorterik onena WOW barruan egingo duzune ibilbide horretan, eta plazerra izen da. Eskerrik asko, plazerra niria hemen egoteatik, eskerrik asko Xabi.